Legealdi honetako egitasmo garrantzitsuenetariko bat, esango nuke aurkeztera gatoz, izan ere, zaintza ereduari buruzko parte hartze prozesu bat abiatzera baikoaz usurbilen. Eta zer baino lehen, alboan ditudan, maikideak aurkeztuko ditut, eskubian dut Ertuden Aldaz, eta ezkerrean Ainara Tomasena, biak alabiak Matia Fundazioko kideak, langileak, gurekin batera lanean arituko direnak. Ez izan ere, Matia izango baitegu prozesu honetan bide lagun, prozesu honen gidari eta dinamizatzaile lanak egingo dutenak eta gero beraiei pasako diet hitzak. Galdera da zer dela eta zaintza ereduari buruzko parte hartze prozesu bat. Nik esango nuke arrazoi edo azken urteetan udaletik landu ditugun egitasmo edo lanildo ezberdinek ekarri gaituztela ona edo ekarri gaituztela erabakia hartzera. Alde batetik, Usurbilgo udalak eta Matiak urte luzetako elkarlana dugu, urte luzetan aritu gara eskuz esku lanean egitasmo ezberdinetan, eta batez ere eta nagusia Matia Kalezarren hemen Usurbilgo auzo batean eraikiko duen berrikuntza zentroa eta zaintzadun etxebizitzen auzunearen proiektua. Obrak martxan daude eta dana ondo bidean, 2022ko urte amaieran edo irekiko ditu bateak zentro horrek. Eta esan behar da, zentro hori, proiektu berritzailea dela, proiektu aitzindaria dela Euskal Herrian, bai proiektuaren mamiarengatik, proiektu horren eduki sozialengatik, baita eduki horien arabera landu den hirigintza proiektuarengatik. Izan ere, Matiak adineko pertsonei zuzendutako arreta eredu berri bat praktikan jarri nahi duelako, halabeharrez ara joan behar izan duten pertsonak etxean bezala senti daitezen lortzeko. Eta proiektu horren arira, Matiarekin ere hitzarmen sozial bat lantzen ari gara, eta bi erakundeok konpromiso hartu dugu Usurbilen zaintzen ekosistema berri bat eraikitzeko, pertsona ardatz duen arreta ereduaren eta zainketen ikuspegi komunitarioaren ikuspegiak bilduko dituen eredu berri bat hain zuzen ere ez. Eta eredu berri horren eraikuntza, garbi izan dugu hasieratik eraikuntza kolektibo bat izan bertzula, betik gora eraikitako eredu bat izan bertzuela, eta elkarlanean, nagusiki elkarlanean eraikita izan bertzuela ez. Bai, noski Matia eta Usurbilgo udala, erakundeak, ere gustatuko litzaiguke Gipuzkoako Foru Aldundiak ere parte hartzea, sektorea bere osotasunean eta nola ez komunitatea, herritarrak herriko eragileen artean eraikitakoa izan bertzala ez. Eta beraz, ari horri tiraka plantatu genuen parte hartze prozesu bat abiatzea, non helburua izango den zaintza ardatz duen eta zaintza ardatz egituratzaile izango duen udalerri baten eraikuntzan urratsak ematen hasteaz. Eta horretan ari ginen, lehen esan bezala, ez da gaur goizekoa Matiarekin lanean aritzea, baina horretan ari ginela ere, beste hor gurutzatu zen eskualdeko Beterri Buruntzako eskualdeko berdintasun teknikariak martxan jarritako lanildo batekin, ez? Eta hor, teknikarien eskariz, lanildo bat, zaintzari lotutako lanildo bat martxan jartzea beharrezko ikusi zuten hor, berdintasun teknikariek osatutako foro batetik, eta teknikarien eskariz, emaginek egin du Beterri Buruntzako zaintza regimenaren gaineko diagnostikoa, eta diagnostiko hori oinarri hartuta ere, eskualde honetako udaloi ekintza plan bat edo ekintzarako proposamen
ere luzatzen zaigu ez. Eta beraz, guretzat parte hartze prozesu honi ekiteko ere, uste dugu hor ezinbesteko oinarri bat finkatzen dituela lan horrek, izan ere, zaintzaren gaiari ekonomia feministaren oinarrietatik heltzen diolako, begirada feminista eta antiarrazistatik ere heltzen diolako, eta gainera zaintza egoeraren, zaintza erregimenaren argazki zehatza ere eskaintzen dizkigulako, ez? Eta lan horietan murgilduta gendela, egin zuen eztanda pandemia honek, 2008 da berrian, atzoan Agalarragak esaten zuen sindemia ditu berri egula, ez pandemia, baina pandemia izan, sindemia izan osasun biztan da, ez? Osasun larrialdi, osasun krisi betean gaudela, eta egun justu bizi dugun testuinguru honek eta osasun larrialdi honek uste dugu berretsi, baina ez duela egin halako prozesu baten beharra, ez? Prozesu honen beharrezkotasuna. Izan ere, pandemia honek zerbait egin badu, ispiluaren aurrean jarri gaitu, biluztu egin gaitu, eta azalarazi ditu, sistema honek dituen krisiak, miseriak, ze hauskorra den ere sistema honen hauskortasunak, eta baita ere zelofanak, ez? Eta garai hauetan inoiz baino gehiago ikusi dugu zaintza eta elkarzaintzaren garrantzia, ikusi dugu benetan zaintzak direla gainerako guztia gelditu den bitartean gelditu ezin izan duen hori, ikusi dugu zaintza lanak ezinbestekoak direla, bizitzaren sostengurako, baina eta ikusten ari gara zaintza lanak guztiz feminizatua eta arrazializatua ere badagoela, ez? Eta ikusten ari gara gainera zer nolako desoreka dagoen herritarren zaintzarako beharren eta zaintzako baliabideen artean, eta ikusi dugu horren kaltea emakumeok ordaintzen dugula, ez? Izan etxean, izan eremu pribatuan, edo izan eremu publikoan. Eta ikusi dugu, gainera zein gogor, kolpatu dituen ere, osasun larrialdi honek, adinekoen egoitzak, eta ondorioz, erakutsi du ere, ze urgentea den eredua ere aldatzea. Eta beraz, guzti hori kontuan hartuz, eta guzti honi premisa batetik ere heltzen diogu, abiapuntu garbi batetik heltzen diogu, eta da guztiok dugula zainduak izateko eskubidea, ez ordea beste pertsona baten eskubideen kaltetan. Eta funtsian, zaintza lanak nolabait eremu pribatuko zerbait izateari utzi behar diola uste dugu, ikusgarri egin behar direla eta benetan zaintza lanei bestelako balio bat eman behar zaiola eta bestelako aitortza politiko, sozial eta ekonomiko bat ere eman behar zaiela. Funtsian, zaintza lanak sozializatzeaz, kolektibizatzeaz ari gara, esan dudan bezala familiaren eta batez ere emakumearen ardura esklusiboa izateari utzi behar diote, eta gizartea osatzen dugun erakunde, eragile eta pertsona ororen ardura izatera pasa behar dute. Finean, erakunde publikoen eta komunitateen elkarlanaren gainean eraiki behar dugu eredu berria, eredu eraldatzailea, eta hori da, hain zuzen ere, prozesu honen gakoetako bat. Izan da gizarte honek, 21. mendeko gizarte honen erronka nagusietako bat izango dela, eta usurbilen gure aletxoak jarri nahi dugu, eta esan bezala bokazio horrekin, eta asmo horrekin, eta ekarpen hori egin asmoz, heltzen diogu erronka. Matia Fundazioan denbora daramagu iraupen luzeko zainketen inguruan pertsonen nahiekin bat datorren, aldi berean ere denboran jasangarria den zaintza eredu baten definizioan. Apustu honek nahita nahiez arreta etxetan jartzera eramaten gaitu, eta noski komunitatean ere, zaintzak etxean modu egoki batean
eman ahal izateko, eta ezinezkoa den kasuetan, ahal den neurrian, etxeetan bezala zaindu dadin. Zentzu honetan, herritarrak zaintzen dituen herriaren eraketara, gure ustez, zentzu guztietan, eredu jasangarri baten eraketarako bidea. Zaintza eredu honen definizioan, literaturan topa daitezken jarraibidez gain, aurretik egindako bi proiektu esanguratsutik ateratako esperientzia eta ezagutzan oinarritzen gara. Lehenengoa, Eusko Jaurlaritzak diruz lagundutako Etxean Ondo proiektuan, eta baita Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin burututako Etxean Bizi proiektuan. Proiektu hauen abiapuntua pertsona ardatz duen arreta eredua da. Pertsona orok aukeratu, erabaki eta norberaren biziaren kontrola izateko eskubidetan oinarritzen dena. Honek pertsona bere osotasunean ikustera eramaten gaitu, bere gaitasunak abiapuntutzat hartuz eta beharretatik haratago pertsonen ongizaterako eta esanguratsua zaien bizia bizitzeko garrantzitsuak diren aldagaiak kontutan hartuta. Eta noski beti ere beraien autodeterminazioa sustatu eta duintasuna bermatuz. Arreta eredua oinarritzat hartuta eta lehen esan bezala beste bi proiektuetatik ateratako ezagutza kontutan izan da, gure ustez zaintza ekosistema baten eraketara bidean zenbait gako dira kontutan izan beharrekoak. Lehenengo gakoa edo printzipioa erantzunkidetasuna litzateke. Horretik alkateak Agurtzanek aipatu bezala, pertsona oro, pertsona garen heinean zaintza behar dugu. Beraz, zaintzari dagokionean denok erantzule garela barneratu behar dugu. Eta gutariko bakoitzetik hasita, eta beti ere parekotasunetik, agintarte, nola generoa edozein dela ere, erantzukizun kolektiboraino deno gara erantzule. Bai, erantzule publikoak, gizartekimena, mugimendu komunitarioak, elkarteak, denak, komunitateko eragile guztiak. Bigarren gakoa parte hartzea dela uste dugu. Herritarrak dira herriarentzat nahi duten zaintza ereduaren definizioan protagonistak. Eta beraz, parte hartzea zaratago, hartuko diren erabakietan parte hartze erreala beharko lukete izan. Paraleloki ere, komunitatean dauden elkarteek, gizarte mugimendu, zerbitzu eta barrek, zaintza eredu hori aurrera eramateko egin dezaketen baliozko ekarpena garatzen joan behar dute. Eta honek ere, erabakietan efektua duelarik, ez? Beraz, zaintza ekosistema baten eraketan, ekosistemako eragile guztien parte hartzea beharrezkoa da. Iraupen luzeko zainketetan, pertsona bakoitzak behar duen laguntza eman ahal izateko, ez? Edo bermatzeko. Prebentzio ekimenetatik hasita, bizitzaren azken honetan beharrezkoa diren zaintza integratu eta koordinatuetan. Eta hirugarren printzipioa zeharkakotasunarena izango litzateke. Zaintza ekosistema baten eraketan, zaintza beharrean dauden eta hauen zaintzaileetatik hasita eta gizarte sektore eta ezagutza alor ezberdina beharrezkoak dira, ez? Bakoitzak bere esperientzia eta duen ezagutzatik, zainduak diren pertsonen eta zaintza behar burutzen dutenentzat, erantzun integral eta koordinatuak eman ahal izateko eta baita testu inguru seguru eta duin batzuk sortu ahal izateko. Eta honetarako, kasu kudeaketa, integraltasuna eta koordinazioari begira gizarte eta osasun zerbitzuen arteko harremana sustatzea, zerbitzu berriak definitzea, daudenak moldatzea, flexibilizatzea, eraldatzea, malgutzea, beharrezkoa izango da, baita zerbitzu ezberdinen erabileraren koordinazioa sustatzea, eta
baina baita ekosistema osoari zuzenduriko sentsibilizazioa eta noski guzti honen artikulazioan egongo diren profesionalen ahalduntzea ere bai. Eta bueno, guzti honekin jakin badakigu erronka handia dela, baina ilusioz atoz daukagun jakintza partekatu eta usurbilen egingo den prozesu honetan bide lagun izatera, herriaren bide lagun izatera. Eta ezagutza eta oinarrituko geha, eta hortik abituta betirek pertsona erdigunean jarriko duen zaintza eredu batea behin, hor, bi gauza direke kontu duen, gauzan pertsonan, alde batetik pertsonan naia eta bere eskubideak bermatzia, eta gero hau zentzuzuna, eraikuntza kolektiboa, denak engarra dut implikatuta, olako eraldaketa bat aurrera eman dira. Orduan, hau ere izan da, bi fase beretzen ditu proiektu honetan. Lehenengo fasean, eraikuntza kolektibo hortatikan, denon artean, ze zaintza eredu nahi den diseinatukoa, eta bigarren fase batean, diseinatutako eredu hori, horren ibilbide horri bat egingo da. Hori usurbilen nola txertatu behar da zehaztuko dugu, eta pixkanaka aldaketak egiten hasi, eraldaketa hori gauzatzen uteko. Orduan, parte hartze prozesu hau aurrera emateko alde batetik talde eragile bat sortuko da herrin, talde hau zeharkako izango da, eta bertan parte hartuko du, bai zaintza jasotzen duen pertsonak eta behaiek zaintzen dituzten pertsonak bai, eta baita zainketen arloan funtsezkotzat hartzen dian eragile komunitario desberdinak bai, eta asmoa da pixkat, begirada edo sentsibilitate desberdinak uztartzea talde eragile honetan, eta pixkat talde eragile hau zengo proiektuen motorra, bai? Taldeak gidatuko du proiektua nondik jun behar duen eta jungo erabatik hartzen pixkat, eredu berri hori gauzatzen duteko herri. Eta gero, talde eragileaz gain, egongo dira, beste foro edo espazio parte hartzaileak ebai, jungo dianak komplementatzen, ez? Pixkat talde eragileak egiten duen lan hori. Eta lukera eman nahi da foro parte hartzaileak egiten bai, beste herritar eta eragile bai, beraien ekarpenak egiteko, ez? Eta azkenean, izan da bila hau, proiektu konpartitu edo proiektu partekatu bat denon artean, ez? Eta, usurbiliko zaintza ekosistema hau diseinatzeko pauso desberdinak emango dira, ez? Abituko geha, gaur egun usurbilen ze zaintza eredu da aztertzetikan, eta hortikan ibilbide egingo dugu, nolako zaintza eredua nahi dut usurbilen irudikatzen. Eta hortako, hausnartzeko espazio desberdinak sortuko dira eta dinamika parte hartzaileak ebai bultzatuko dute. Oain arte zein den, horrelanketa bilerak egin ditu, herriko eragile desberdinekin, pixkat ideia azaltzeko eta beraien indikazioa lortzen juteko. Eta hemendikan aurrea, asmoa da, maiatzetik aurrea, talde eragile honekin lanian hastia, parte hartze prozesua martxan jartzea, parte hartze prozesua den momentu dikan, malgutasun hartuko dugu, beraiek zehazten duen arabera, baina pixkat asmoa da urte bukerako olako zaintza eredu hori diseina urte ez? Eta ja, 2022 behin da, pixkanaka hastia herrin aldaketak txertatzen, bai? Eta, gure aldepikan, gonbidaten aluzatzea bestik etzeko behatzen, bai herritar eta eragile desberdinei parte hartze prozesu honetan parte hartzea, ez? Olako eraldaketa potente bat lortu nahi badeu, hau etorriko bat denon elkarlanetik eta denon lankidetzatik. Eta, parte hartzerako dei hori bultzatuz, nolabaiten lehen zuzetzeatako aurkezpena nolabaite apiriaren 21 izango da, hor izango da nolabaite prozesuaren pistoletazo esaldia esaten zaion, ez? Horre, justu atzo hasi genitun Eluiar solasaldiak, Eluiar solasaldi hauek itzali ziklo bada eta hainbat gai landu asmo dira solasaldi bakoitzean eta horietako bada noski zaintza eta zaintzaren nor hobe horretaz aritzeko
gonbidatu ditugu bi hizlariak. Alde batetik Miren Aramuren izango dugu, luzez Euskal Herriko mugimendu feministan aritutakoa, eta gaur egun Emagin taldeko kidea. Lehen aipatu dudan Beterri Buruntzako zaintza erregimenaren diagnostikoa eta ekintzarako proposamena ikerlan honetan aritu den pertsona da, eta beraz hitzaldi horretan Mirenek pixka bat ikerlan honek utzi dituen ondorioak, datuak, eta aurrera begirako egin daiteken hori proposamenez arituko da. Eta bestalde batetik Maite Santxo izango dugu gurekin. Maite Santxo da Matia Fundazioko patrono kidea da, eta gerontologia plangintzetan aditua. Hemen une oro aritu gara epe luzeko zainketez, pertsona ardatz duen zainketa ereduaz, eta nik uste horren ideologa bat balimada hori Maite Santxo dela, azken urteetan arlo horretan ikertzen eta proposamenak egiten ari den pertsona da, eta zortekoa gara gure artean berriro izango delako. Eta beraz, apirilaren 21 esan bezala hitzaldi honen bidez, prozesuari marko kontzeptuala jarri nahi diogu, diagnostiko batetik abiatu, eta argazki horretatik noruntz jo nahi dugun, ze eredurentz jo nahi dugun, eredu horren sorkuntzan zeintzu diren gakoak eta kontuan hartu beharrekoak Maite Santxoren bidez